Nahiko zenuke zure lanean beste pertsona batzuekin harremanetan egon eta beste pertsona batzuei lagundu? Pazientzia duzu eta empatikoa zara? Jakin min sozialak dituzu? Galdera horiei baietz erantzun badiezu, mendeko pertsonentzako arreta soziosanitarioan egin zenezake lan. Erakundeetan bizi diren edo eguneko zentroetara doazen adinekoek edo mendeko pertsonek normalean laguntza behar izaten dute eguneroko jarduerak garatzeko, besteak beste ibiltzeko, jateko, beren burua garbitzeko, medikazioa hartzeko, bai eta komunikatzeko ere. Halaber, maitasuna, aisia eta laguntza psikosoziala behar izaten dituzte. Eginkizun horietan guztietan, arreta soziosanitarioko laguntzaileek lan egiten dute. Beti ere, erakunde bakoitzeko medikuen, psikologoen edo gizarte langileen ekipoek ezarritako jarraibide eta gidalerroen arabera. Desgaitasuna duten pertsonen edo mendeko pertsonen zaintzaile lanetan egiaztatzeko modurik onena da profesionaltasun egiaztagiri bat eskuratzea, hura eratzen duten prestakuntza moduluei eta praktikei jarraikiz. Profesionaltasun egiaztagiriak ofizialki aitortutako tituluak dira, eta horiek dituen pertsonak lanpostu zehatz bat betetzeko gaitasuna duela egiaztatzen dute. Enplegua lortzeko tresna bikaina dira. Izan ere, bai enpresek bai erakundeek beren hautaketa prozesuetan balioesten dituzte. Gainera, lanbide heziketako titulu bat eskuratzeko prestakuntzarekin lotzeko aukera ematen dute. Profesionaltasun egiaztagiria urte bakar batean eskura daiteke, edo 8 edo 9 hiletan. Mendeko pertsonentzako erakundeetako arreta soziosanitarioa 450 orduko egiaztagiri baten bidez egiaztatu dezakezu, edo mendeko pertsonentzako etxeetako arreta soziosanitarioa 600 orduko egiaztagiri baten bidez. Egiaztagiri horien prestakuntzara jotzeko, honako eskakizunetako bat bete behar duzu. DBH-ko graduatu titulua izatea. Talde eta lanbide arlo bereko lehenengo mailako edo beste edozein taldetako bigarren mailako egiaztagiria izatea. Erdi mailako heziketa zikloetara sartzeko proba gainditu izana. Unibertsitatera sartzeko 25 urtetik edo 45 urtetik gorakoentzako proba gainditu izana. Prestakuntza aprobetxamenduz egiteko beharrezko gaitasunak izatea. Datu demografikoek adierazten dute, adinekoentzako eta mendekotasuna edo desgaitasuna dutenentzako asistentzia zaintzen eskariak nabarmen egingo duela gora. Hori, zalantzarik gabe, eskari eta etorkizun gehien izango duen lanbideetako bat izango da. Egoitza zentroetan eta titulartasun publiko edo pribatuko eguneko zentroetan lanpostu kopuru ugari sortuko dira. Trebetasunen eta interesen profil egokia baduzu, hau aprobetxatu beharreko aukera da. Jaso informazioa lanbideren webgunean.